Gracias te amo. Bedeinkatua zerazu, eta bedeinkatua da zure sabeleko frutua Jesus. Santa Maria Jainkoaren ama, erregutu ezazugu pekatariongatik, orain eta gure heriotzako orduan. Amen, Jesus. Aitaren eta semearen eta espiritu santuaren izenean. Amen. Jainkoak esan zien, ara, zuei ematen dizkizuet lurrazalean diren azidun landare guztiak, eta azidun frutarbola guztiak. Hoiek izango dituzue janari, abere, zeruko hegazti, eta lurrean arrastaka dabiltzan bizidun guztiei berriz, belar ezea ematen diet janari. Eta hala izan zen, eta egin zuen guztia oso ona zela ikusi zuen jainkoak. Aurrena eskertzen zaitugu. Gure lurra magatik eskertzen zaitugu, zeru itxasoagatik eskertzen zaitugu, biztia berekin eskertzen zaitugu, lore landarekin eskertzen zaitugu, lore landarekin eskertzen zaitugu, bete baratzak fruituz eskatzen dizugu, zelaiak belar lorez eskatzen dizugu, izadia ederrez eskatzen dizugu, zu zerbitu zaitzagun eskertzen dizugu, zu zerbitu zaitzagun eskatzen dizugu. Egin dezagun otoiz, bihotz handi eta eskuzabal zaitugun aita jainko maitagarria, dena guretzat eman diguzu eta gu zuretzat egin. Bedeinka ezazu arren, gure eskuetan utzi diguzun lur guzti hau, gure izerdiz eta zure euriz eta beroz lagunduta, eman dezaigula fruitu gozo ugaria, lurraren magaletik zu aitatzat ezagutu eta bedeinka zaitzagula etengabe. Amen. Amen.
Kristok aitor ditzagun humiltasunez gure pekatuak misterio santuak behar bezala ospatu ahal izateko. Erruke jauna. Kristo erruki. Barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Aitza zeruetan jangoikoan. Eta Jainko jauna, jainkoaren Dios, aitaren semene. Zuk entzentezu munduko pekatua, erruki jauna. Zuk entzentezu munduko pekatua, entzun gure begia. Aitaren eskubiakera jarri izatezu, erruki jauna. Zuk bakarrik santua, zuk bakarrik jauna, zuk bakarrik jauna, Jesucristo, Espiritu Santuarekin, jainko aitaren egin dezagun okoi. Hoi jainko, gaur ospatzen dugu misterioaren bidez, herri eta nazio guztietan santutzen duzu zure eliza osoa. Isurritzazu Espiritu Santuaren doaiak mundu zabalera eta berri itzazu orain fededunen bihotzetan evangelioa hots egiten hasi zirenean errukiz egin zenituen milariak. Zure seme Jesukristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi baita gizaldi eta gizaldietan. Amen. Apostoloen eginetatik. Iritsi zen Pentekostes eguna eta ikasle guztiak elkarrekin leku barean bildurik zeuden. Bat-batean zerutik hotz bat etorri zen, haize bolada indartsu batena bezalakoa eta haiek zeuden etxerena bete zuen. Zuzkoak bezalako mingain batzuk agertu zitzaizkien. Banatu ziren hauek eta bakoitzaren gainean gelditu. Guztiak Espiritu Santuaz bete ziren eta hizkuntza arrotzetan mintzatzen hasi bakoitzari espirituak ematen zion bezala. Bazen egun haietan Jerusalenen judutar jangoikoa zalerik asko, zerupean diren herri guztietakoak. Hotz ura entzun zenean, jendetza handia bildu zen eta harriturik gelditu norberaren hizkuntzan mintzo zirela entzunda. Harrita zur eginik onela zioten. Ez al dira bada Galilearrak hizketan ari diren guzti horiek? Nola entzuten diogu bada, bakoitzak geuron jatorriko hizkuntzetan? Gure artean badaude Partiarrak, Mediarrak, Elandarrak, badaude Mesopotamian, Judean, Kapadozian, Ponton, Asian, Frigian, Panfilian, Egipton eta Zirene ondoko Libian bizi direnak. Badaude erromatarrak, judutarrak eta koselitoak, gerziarrak eta arabiarrak. Eta denok euron hizkuntzan entzuten diegu jangoikoaren mirariak adierazten. Jaunak esana? Jauna dut atzai, Ez naiz ezen, beharrera, lagun izan, arrabetzan. atxedenezko
bizitara ark narama, tan bizkortzen ditarima. San Paulo apostoloak Korintotarren, senideok, ezin dezake inor esan, jauna da Jesus, Espiritu Santuaren eraginez izan ezik. Era askotakoak dira doaiak, baina bat bera espiritua. Era askotakoak zerbitzuak, baina bat bera jauna. Era askotakoak eginbideak, baina bat bera guztiengan dena egiten duen jagoikoa. Bakoitzari guztien onerako ematen zaio espirituaren agerpena. Gorputza bat izanik ere, atal asko dituen bezala, eta gorputzeko atal guztiak izanik ere, gorputz bat diren bezala berdin Kristo ere. Gu guztiok, judutar naiz greziar, menpeko naiz askatu, espiritu berarengan bataiatuak izan gera. Gorputz bat bakarra izateko. Eta guztiok espiritu bakarretik edan dugu. Jaunak esana? Aleluia. Jauna zuekin. Jesucristoren evangelioa San Juanen liburutik. Astearen lehenengo eguneko ilunabarrean, etxe batean bildurik zeuden ikasleak ateak itxita, judutarren beldurrez. Sartu zen Jesus eta haien erdian zutik honela esan zien. Bakea zuekin, hori esan da, eskuak eta saietsa erakutsi zizkien, eta ikasleak pozez beterik gelditu ziren jauna ikustean. Jesusek berriz ere, bakea zuekin, aitak ni biali nagoen bezala, nik ere bidaltzen zaituztet zuek. Arrezazuen eta hori esanez, aizeman zuen haien gainera, eta esan zien. Arrezazu Espiritu Santua, zuek pekatuak barkatzen dizkie zuenei, barkatuak gelditzen zaizkie, eta lotzen dizkie zuenei, lotuak gelditzen zaizkie. Jaunak esana. Pentekoste egunez, eta iaz ere egun berean etorri ginen, Pentekoste eguna zan baita ere, hementxe gaude Sandonatoko gure ermiten Ama Birjinaren irudi ederrau gurekin degula. Ohitura horiek mantentzea gauza beharrezkoa da, eta gauza ederra da. Horregatik, Ama Birjinari maiatzean bere inkazio eskatzean, gure lurrak eta gure herria eta gure jendeak eta berinka eta babestu ditzala horixe eskatzen diogu mendeetan eta mendeetan bete lurrek eta baita ere hemen esan genezake arrazkindarrek eskatu izan dioten bezala. Eta horixe hortarako elkartu gera hemen gaurko egun honetan. Ama Birjinaren babes hori sentitu nahi digulako. Gure ama bera delako, gure zeruko ama. Jesusek gurutzean zegoela Joan bere apostoluari esan ziolarik, horra hor zure ama. Hitz horiek Jesusek nahi du denok entzun ditzagula guri zuzendurik bezala. Horra hor zure ama, bera dugu gure ama. Eta amaren gana gerturatzen gara beti sentitzen dugulako babes hori, konfiantza hori, maintasun hori, eta hala egin behar dugu baita ere gure zeruko amarekin. Eta gaurkoan Pentekostez eguna hain zuzen ere. Gaurko egunez amaien ematen diogu Paskoaldiari. 50 egun kunplitzen dira gaurkoan Jesusen piztuera ospatu genuenetik.
Eta gaurkoan Espiritu Santuaren festa. Hain zuzen ere, pentsatu behar dugu, Pentekoste judutarrentzako izaten zela eta badela ere halako festa handienetako bat. 4 edo 5 festa baditue judutarrek, eta bat zituzten, eta baditue urtean zehar eta handienak. Eta horietako bat dugu Pentekostes. Horregatik, Jerusalem zegoen jendez gainezka. Dena pilpilean zegoen Jerusalem alde guztietatik jendea bertara aiatuta festara. Eta apostoluak ordea zeuden etxe baten sartuta ikaraturik. Haiek ez zuten fede zalantzarik. Jesus ikusi zuten piztu ondoren, Jesusekin egondu ziren, berarekin hitz egin zuten, berarekin jan eta edan zuten, eta fede zalantzarik ez zuten. Baina adorea falta, ikara sentitzen zuten, bildurra ulertzekoa den bezala, eta haien bildurra zen, beste etxaiek preso hartu, torturatu eta hilko ote zituzten. Horregatik zeuden etxe baten ateak itxita ez zuten adorerik haiek sentitzen zutena. Eta haien fede hori besteekin konpartitzeko, oizan falta zutena. Horregatik, une hartan, esan genezake, aiatu zen Espiritu Santua Jesusek agindu bezala haien gainera. Suzko mingaini liulia, eta orduntxe sentitu zuten, falta zuten adore hori apostoluek. Eta Pedro, denen izenean, balkoira atera zen. Eta orduntxe hasi zen, esan genezake, Elizaren eginkizun apostolikoa. Bere aurren egoitzak izan duziren, zuek gurutzean gurutzintzatu zenuten Jesus, piztu eginda, eta bera da jauna, bera da salbatzailea. Hoiexek izan duziren bere aurren egoitzak. Jende asko zegoan toki diferentetakoak, eta bakoitzak bere hizkuntzak eta zituen, batzuk arabea, bestek arameoa, beste greziera, beste latina, beste inguruko beste koptoa edo izango ziren hizkuntz ezberdinak zituzten pertsonak zeudenan. Eta Espiritu Santuaren indarrez gertatu zen mirari bat. Denek ulertzen zuten bere ama hizkuntzan ariko balitzaile bezala. Garai hartan ere, bazegoen halako hizkuntz frankoa, dene, besteekin gure egunean, gure garaietan behintzat esan genezake, inglesa dan bezala, joaten bagera Danimarkara, edo joaten bagera Indonesiara, edo hango hizkuntzak ezazkigunez, inglesez, horregatik gaztetxoak, ikasi badezue ongi inglesa, oso importantea da, eta garai hartako hizkuntz hola zehazan greziera. Greziera denek zakiten pixka, baina Pedro hitz egin zuen arameoz, eta denek ulertzen zuten bere ama hizkuntza balitz bezala. Eta egun hartan, 5.000 lagunek eskatu zuten batalloa. Comienza en Pentecostés la acción evangelizadora de la Iglesia. Ese mandato que les dio Jesús, ir y predicar por todo el mundo, dando a conocer a la gente la buena noticia, bautizando en el nombre del Padre y del Hijo y del Espíritu Santo, comienza precisamente en Pentecostés. Pero ahí vemos también que esa acción misionera, esa acción evangelizadora, es imposible si no es por la fuerza del Espíritu. Los apóstoles estaban asustados, tenían convicción, pero no eran capaces de compartir con los demás eso que creían, eso que sentían. Esa labor evangelizadora que nos toca a todos. Nunca podemos, y sería contrario al Evangelio y contrario a lo que nos enseña Jesús, imponer a nadie la fe, o sentirnos más que nadie, o sentirnos mejores, o sentirnos superiores. Sería totalmente contrario a lo que quiere Jesús y a lo que es el Evangelio. Pero sí que nos pide que lo que para nosotros es un tesoro grande, que es la fe, tratemos de compartir con los demás. No nos lo guardemos solo para nosotros, sino que tengamos esa voluntad de compartir con los demás lo que para nosotros es un tesoro no merecido, sino un don que nos ha dado Dios. Eskatzen diogu bada, gaurko honetan Ama Birjinari, Espiritu Santuaren indar hori eska dezagula beti. Senti dezagula gure bihotzean. Sendotu gaitzala gure fedean, eta gure fede hori besteekin konpartitzeko irrikan ere. Sinisten,
guztidun, zeru lurren egilea. Sinisten dut, haren seme bakar, Jesu Kristo gure jauna, Espiritu Santuaren egitez, sortu eta Maria Virginiagandik jaio zena. Pontzio Pilatoren menpean egaldua, gurutzean hiltzatua, hila eta hobiratua izan zena. Infernuetara jaitsi eta hirugarren egunean, hilen artetik piztu zena. Zeruetara igo eta jangoiko ital guztiunaren eskuinaldean jarririk dagoena. Handik biziak eta hilak epaitzera etorriko dena. Sinisten dut Espiritu Santua, Eliza Santu Katolikoa, Santuen elkartasuna, pekatuen barkamena, haragiaren piztuera eta betiko bizia. Eta egin ditzagun orain gure eskariak. Eskatuko dugu gaurko egun honetan bereziki sinisteko zaitasunak, oztopoak dituzten guztien alde. Espiritu Santuak argitu eta sendotu ditzan, eskadezaiogun jaunari. Eta gure hildakoak ere gogoan hartuko ditugu. Gaurko Meza Santuan bereziki Enrique Arregi eta Iñaki Sotil hartuko ditugu gogoan, jaunak bere baitan hartu eta handik gure alde egin dezaten. Eskadezaiogun jaunari. Entzun aita ona bihotzez egiten dizkizugun eskariak, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna, Espiritu Santuak ager dezaigula argiago sakrifizioaren misterioa. Zure semeak hitzeman bezala eta eraman gaitzala bihotzonez, hark agertutako egia bete-betean ezagutzera Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin. Eta zure espirituarekin. Gora bihotza. Eskerrak jangoiko gure jaunari. Egokia bai eta zuzen, bidezko eta salbagarri normal eta beti zuri eskerrak ematea jauna, aitat guztiz santu, jangoiko guztidun beti ereko horri. Pasko misterioa bere betera eraman nahirik, Espiritu Santua bihal zenuen gaurko egunez, zure semearekin elkarturik, zure semea baba ordeko egindakoengana. Espiritu hori izan zuen Elizak bere harima,
sortze egunetik. Berak eraman zituen herri guztiak jainkoa ezagutzera. Berak elkartu ere fede beraren aitorpenean hizkuntza ezberdinetan hartutakoak. Horregatik, pazko pozez gainezka daude gizon emakume guztiak mundu zabalean. Zeruko indar eta ingeru guztiek ere horregatik dute beti zure aintzaren gorespena kantatzen. Kanta dezagun Gurekin, zeruko kanta ederrena, santua, santu, santua zera, jaungoiko gure jaungoena. Zeruta lurra goresten duten, goresten zure ahalmena. Osana zuri zeruko hietan, osana ta goraldena, bedeinkatua orain beti gure gana datorrena. Osana zuri zeruko hietan, osana ta goraldena, bedeinkatua orain beti gure gana datorrena. Santu zerabai jauna eta santutasun guztiaren iturri. Egitzazu bada santu ogiako hauek zure espiritua isuriz. Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zikoala hori hartu eta eskerraren emanez atitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta jan guztiok kontatik. Hau nere gorputza data, zuentzat emango dena. Era berean afabondoan kariz harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta edan guztiok kontatik. Hau nere odolaren kariza data, itun berri eta betikaren odola, zuentzat eta askorentzat bekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nere oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa. Zure semearen heriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez. Aldarean zure serbitzari onartu gaituzulako. Eta apalki eskatzen dizugu, Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izango goan jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza. Gaur, hemen bildurik zure espiritua, isurtzeak, herrialde guztientzat batasun sakramentu egin zueneko egun santua ospatzen ari den eliza. Eramazu maitasun osora, Francisco Greita Santuarekin, Florencio Gregozainarekin eta elitizon guztiekin batean. Era berean, izango goan jauna, biziko itxaropenean, joan diren gure esnitiak Enrique, Iñaki eta gure hildako guztiak ere, arritzazu zeure horpegiaren argitan. Errukizak izinuaren guztia betiko bizia egitezagun, jainkoaren ama Maria Virginatu Arzuarekin, haren senar Jose Santuarekin, Apostolu Santuekin, San Donato, eta gizarte guztietan zure dizkide izan diren santuekin. Haikin batean gorez zaitzagun, Jesukristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honen eta honenan, zuri aita jangoiko alguziru horri, Espiritu Santuarekin batean, oseta aita
aginduta erakutsiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun. Atera gaitzazu jauna gaitz guztietatik, emaiguzu bakea gure egunotan. Zure errukiari esker pekatutik garbi bizi gaitezen, eta estualdietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zai gaudela. Jesu Kristo gure jauna, zuk esan da apostoluei, bakea uzten dizuen nire bakea ematen. Begira zure Elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala, emaiozu Elizari bakea, eman batasuna. Errege bizi baizera gizaldi eta gizaldietan, jaunaren bakea beti zuekin. Eta zure espirituarekin. Emaiozu bakea. Bakea zuen. Bakea zuen. Bakea zuen. Bakea zuen. Jangoikoaren indotxa, zuk zen bezu mundu geopetatua. Errekin jauna, Jangoikoaren indotxa. Hemen jangoikoaren indotxa, munduko pekatua kentzen duena. Zorion zuak jaunaren mailarentuak. Jaunari. Lurren egin ezeran, Espiritu Santua, zatoz eta benediotzak, piztugunak maitesuan, piztugunak
Egin dezagun otoiuz. Zuk ematen dizkiozu Elizari jauna zeruko doaiak. Zaindu ezazu beragan zuk emandako grazia. Indar berri ditzala gugan beti Espiritu Santuak, berak guri emandako doaiak. Eta hartu dugun janari santuak, eraman gaitzala salbamenaren betera Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin. Eta zure espirituarekin. Bedinka zaitzatela jainko guzti aldunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santua.